Zemuz orain arteko bidea edo? Ba, oso ondo. Hau da, horreneko aldia egiten detela 14 orduko martxa hau, eta iesan momentu arte oso rekorrido, oso oso politxe. Lokatz oso gutxi dau, eguraldiare baita, bueno, portatzen nahi da, eta giro oso ona. Giro oso oso ona. Zeratik erabaki duzu 14 orduak egitea? Ba, da gauz, nola lau urteko gauza da, eta bueno, baitare gu aigia prestatzen 100.000-ko ba, bi handiak, eta bueno, pixkate baita aprobetxatuz, jake, bueno, rekorridoa 75 kilometroa nola dan, eta rekorridoa politxere baita nola da, San Miguel, ba, horratio. Ni lehenengo aldezaetan itxonen 1977. Orduan markatzen zikoztenak harrapatu egin izan beste urte batzuk egiten gara. Amar aldiz atoan auk eta, bueno, hauten lehenengo aldiz nagoela hemen markatzen. Giro bikaino sortzek, aldi hona zeo. Eta, bueno, hemen txek, goizizkoa pasatzeko, ba, bueno, kuadrilla osoa, hoi ja, zemeski hemen ja, bosgarren aldia etortzen dira, nabain dala goi urte azizia etortzen. Eta, hemen txek. Netzako dudarik gabe beti gandik izan duna da derri horrezkoa prepatu beharrek. Horrek esate zigun derri hortzi zukeen, ba, gara, jakinezkeo, atea barra gara, ba, bi oiru hile bete lehenago ibiltzen hasi beharra zeuken. Orduan horrek, ba, bueno, derri horrez, ba, forman egon beharreko hori guan. Eta, hola ibiltzi gitzuan, da, hori izan duan gero hilera. Oain, belaunak etzuk izten da horregatik ez nogatea. Zati politena netzako, bueno, goizen hasieran bai, osea, gaztelutik lekunberrian oso politia, ata pixkat ilunean, baina gio atzalde osoa, bai lekunberritik eta igaratza eta amezketa jetxi arte doi, oi dena dena zora garri. Egoaldia pixka lagundu esko, baina oso politia de bukaera dena oso politia. Da gio giroan jendean harremana. Alako jendetza ikustea txalo egiten da denetan, ba, nos politizatea guen. Martxan ateatzeien hobe nahi di, ba, eozer gaitz pasa ezkeo, bai, hankatan eozer behar izan ezkeo, launtzea. Hoxe da gure funtzioa besteik ez. Zaman eta lan gutxi hoin, hobeto guk. Finalen, gaurko egunen martxantan gehien egiten dina die anpoiak. Geo, beste zerbait gertatza bauke, baina generalian anpoia die. Zuentzako aurreneko aldia da edo? Ez, ja urte ez bastante damazkio. Eta noiz baitola puron bat edo reskaten bat inbehar izan dezue edo? Bueno, tokatzen dira, eh? Baina bueno, ez dira beste munduko gauza. Ola, min hartutako inoetaz. Bai, pajaran bat, edo baten bat erorita txonkatilen bat okertuta, edo izaten dira. Baina generalen izaten da gehien bat, ja, beraldea, igaratzatik aurrea. Duk amalo baino geixio ingo dute dut, zati seguraski gu lau terditako ja elkartu geha, eta gero bukatuko dugu azkenak, inorten gu kompleto egiten dugu. Honea etorriko da beste ambulantzi bat, eta gu hain goaz atara. Rekursoak itza bere tokia dauzka, bukatzen dan edan. O martxa aurra di joan edan. Zemu zuain arteko bidea? Oso ondo, eguraldi oso na, eta bidea ezaguna, asik gustoa. Lehenengo aldia da, itezula edo? Ez, bigarrena, horrein dala lau urte, horrenekoa eta hauzen bigarrena. Partei politiena zutzako zein da? Jo, ba, hau, indeun hau oso polita eta gero nahi asko usatzen zaiti gara txaldea. Noiz iristeko asmoa duzu? Ba, nahi gustatuko litzaidake 12 ordu nola itea. Horten ingo deu beda jokoa saiatuko gara berria iten eta aber 12 bat ordu nola ite behon. Zema jendekin etorri zea? Hiru beste bi lagun eta beste gazte batekin topo indeu, hasi que lau neskagoaz. Oso no, ba, ondo segi. Venga, ba, mila esker! Agur! Zenbagarren aldia da 14 orduak ite dituzula? Hirugarrena. Da zeatik edo? Bueno, jo igual, ez da gau ite izango da. Piskia, aprozka zeatik da, meho. Ze parte gustatzen zaizu gehiena? Bueno, parte gehiena dana da, bastante gokorra, baina hobena esateko igual zeatekan, zamingaldikan, igaratza hola hoben txuna. Zen muzko bidea indezua baina artekoa? Oso, dotorea, egualdi harra ateri, ibiltzeko harra.
Hemen di aurre izango jo komeri baino. Bueno, bon arte bitarte den biltzat ondo. Justo. Partei gogorrena, politiena, zutako bakoitzantzako zein da, o... Bueno, parte de politia da, gero le pasa, guen karretera ez da pixka eta baina, bueno. Uli aldeko, politia igual. Uli politia da. Uli aldeko, oso politia. Bueno, un bicho gorsa barra, baina pixka gora kaga, baina, bueno. Ikusiko dugu, pixkanak puliak xo, etxo gertuko dut, eta nik uste... Zenba den buan itxeko asmoa ez du, Ba, ma, ez da gira. Doze nabat ordu, mairu, ez da gira. Ez gira pentsatzen ez. Basai. Ordu pentsatu bintzatu bintzatu. Alegia, junta, handa, gau, zerbeza zaita. Oi, bai, alegin bitzak editxo, ardeu. Zerbeza pixkate handa. Oi, da. Amaika laun datoze, eta aurten edarie bakarrik nola zerbitzen duen, ba, janarik egin laguntzea etorri geha. Talde bat hemen launduko diegu lekun berrin da, beste batek guarda etxen launduko die. Talde hori da, Amaika launekoa, zazpi granadar eta lau gipuzkoa. Eta, bueno, gu, gabitze, abitu aliamentun, launtzen. Horain lau urte egin nuen lendabizikoz eta urte berriro errepikatzen ari naiz. Eta, horain lau urteko zen muzko esperientzia? Ona, egia esan bero gehiago egin zuen gaur baino. No, gaur, orain goz bintzat, temperatura eta eguraldea laguntzen naiz. Ego, ikusiko dugu, iragan eta baita gero eguerdi aldera edo txarrengo duela, eta... Ja, eskete, bixi junda lehenu iristen gehan. Eta, zein da zure motivazioa, zea martxa biteko, amala borduak biteko? Gien bat, bueno, natura eta giroa, gila esan mendizalen arteko giroa asko atxe egin dut, eta hori da gien bat, nire motibo nagusiena. Asko prestatu duzu proba? Oinez ez, baina egia da korrika eta asko egiten naizela eta mendi lasterketak eta egiten dituela, eta bueno, orduan horrekin bakiten nahikoa dudala hau ondo bukatzeko dintzat. Eta ze parte zu gustokoena edo politena zutzen? Uste orain etorriko dela politena. Gogorna ere izango da, baina bueno, aralarri zona hori eta gero igaratza eta guzti hori oso polita da. Eta bueno, orain lagu urte bintzat gehien gustatu zitzen zona hori izan zen. Eta zen badenboran itxeko asmoa duzu? Gaur pentsatzen martxa hau jarraitu eta 12 ordu inguru ibiliko naizela. Baina bueno, denbora ez dut erronka. Egia esan ahalik eta hobekien bukatzea nire helburu nagusiena. Lehenengo 14 orduak dira niretzako. Tolosarra izan da eta ez egitea 14 ordu behar bada mundu guztia harrituta geratuko da, baina ez ba aurretikan ba ez bueno, momentu aurkitu egiteko eta hau da lehenengoa. Eta orain arteko bideakin gustoa edo gustatu zaizu? Oso ona, oso polita, bueno, ingurunea zautze gendun, beste pusketan inda eta horrela, eta egia san oso, bueno, nik uste martxa izugarria dela, baina bueno, jendeak ritmo fuertea da maki, eta ibili egin behar da mala borduak egiteko. Eta ezakit zuk aralarko adiskideaken lana nola baloratzen duzu, nolako elkarte batek, nolako martxa eta inbeste jende mugitzea zuretzako ze suposatzen du horrek? Bueno, aralarko adiskideak egiten duena, osea, hain urtetan, lau urtero horrelako martxa bat egin, hain beste urtetan, ba hori da barruan dagoen jendea benetan apasionatua edo pasioa daukalako egiten duenarengatik eta hau dena organizatzea ez da erresa, osea, que benetan ba zoriontzeko lan bada. Zagitzen baden boan bukatzeko asmoa duzu? Ba, ez dut ez dara pentsatu, talde batean nijoa, lagunekin nijoa eta gure ritmoan, lasai. Lehenengo aldia da mamala borduak indituzula edo? Ez, egin nuen behin, oin dara hogeita lau urte egin gaztetan, oin berriro animatik da. Prestaketa hundia egin duzu, aurtengoa prestatzeko edo? Ez gehiagi ez, ni urte guztun prestatzen egin, ziketan da egeri talde biltzen egin, egin nuen hain dela emagoz egun erniopeko bira eta esantzia den jugau baino gogorra badara nahizten motzako izan dut. Horrekin gozio eta etorri nahiz. Bakarrik ingo duzu bidea edo etorri zea jende gehiokin? Ziru lagun etorri gara. Basterritar bat arantzazu eta mehatxagi dut ba. Hambrez. Oin etorriko dira, atzutia. Zenbat ordutan edo bukatzeko asmoa duzu edo? Ba ez dakit. Horten amezketa jun beharrean, otxagietik barrena, menditik etortzea gatik luzego hartu dugu eta amalagu gerturatuko beha, amairu bat uste hortxe biliko beha. Eta zatiri politien azutzako, zein izango ditzeke, ez hau zein duzulako ez, pareje horiek, pentsatzen? Ba, politia, bukaerare, igaratza politia da, eta
mina eta iriztea ere bai, eta oain pasea ditugu leku politak bai. Dena, leku politak dena. Zer muzu hain arteko bidea? Ba, gustua. Neko gustua, bai. Baina egon bide portatu da. Okerrena pasata bezala eta, baina, beste erdi falta. Animo egin. Eta ze zati da gehiena gustatzen zaizuena? Ne lekun berritik gonea, aldapagora. Bai, polita zen. Mendigoa izan da. Lokaz da sentazioa, baina lekue polita. Bai. Eta noizko bukatzea espero duzu, eh? Bueno, ba, erdien bali ma da, ba, beste... Beste hain bestan. Zei, ba, ez azpi hor du, a ber. Zeo ze jan alde zu, eh? Bai, bai, asko. Alde guzti. Ez emuz, hain arteko bidea? Ondo, ondo, ondo. Ja, irugarren goldi ditxetena, eta... Horten aurren goldi zara, neskak aurren goldi zitzetzen, da, behakin etan ez behar martxan hola, eta oso guztua. Zen ba, demoan iteko asmoa duzu, eh? Ba, ni uste, amai bat ordu no, hor izango gara. Oain arteko bila zemuz, lokatz asko edo? Ba, zeh, baina ni uste nuna ahemizta ibin bertzula eta hoi, ba, uste baina beto. Bai. Eta bazkaldu aldezu edo ze? Ba, biden jaten gugea, barrita batzuk, fruta bizka eta gehi gatu gabe, bestelako pereza emateu gabitza eta... Eta ze horretako aiatza espero zuen? Ba, ama bi ordu, ba, uste te bostan eta ba, txaleko bostak aldeago. Zelan, tokatzen zaizu egitea hemen San Miguelen? Bueno, la urtetik behi, ya... Ezke, oitak egin urte antolatzen. Erazte egiko kontrola, turin dagoen kontrola. Eta, go, hango bukatzen dena bildu eta trastu guz egin honea etortzak. San Miguelen. Eta San Miguelen, ba, berriz, atzaldeko lau ekarte, atzeneko apasarte, ba, emiltxe gomer, ez? Antolakuntza. Da, pixka tornara izatu, hendei txailatu, eta horrean izatzeko lanak, ez? Guk bakarri gen kontrolan, kontrolatzen. Erikadurak eta gure ematea, eta beste mundua da, ez? Baina gurea da, eta berazte diren mitzekea, oita sortzi lau. Oita sortzi lau, bai uli, da hemen gutxixeo, ez? Baina uli mitza, nola etortzenan, handiken Tolosatik eta bi urduako, eta denak batetsua, eta urduan ba, jende hori dena berdeu, ez? Jende kopuru hori, ba, hori dena ondo atetzeko, alda gutxina espero zela jendekan kontrola lehiatzenen, saitu, venga, saiatu, eta... Hola, gure lana. Eta ez demoz, dihoa, gaurko eguna? Ba, ondo, genuen kezkaik handira euri inguzula, eta, bueno, ibitzeko dago kriston giroa, ibiltari guztiko izate dut, kriston giroa daula. Eta bestela, ba, arazoik ez dago, arazoa gurutzeko horriko gine hitz egin dugu bi tokitan, eta ez zuela ezerren arazoik egin, bueno, betikoa, ez, muskulo eta pixka bat gortu, baina ez ezerrez, ondo, dena ondo. Azte moz dihoa, orain artekoa. Azkeneko zatia buskara. Buskara gorra guaintza egon gara, baina... Gustoa, egia zan. Zatugu ez zatia okrutiko dala, zike... Aukerrena pasada dugu, zake, ja guztua. Eta, oin, hori da, lekun berritik ez, aldapa hundienetakoa oin honea iristeko, eta... Bueno, hori esan ez duena, ez da egit bidea nola zeo, nola aurkitu ez duen, lekun berritik honea? Lokaz desintekin. Asko, bai. Eta azkenean eketxugoa, lokatzakin, piskat, pausu bat aurrea eta... Biatzea. Biatzea, zati batzutan, baina... Ondo, humorekin hartu eta ez da. Hainbesteako lokatza egon da, eh? Bai, azkeneko zati honetan, bai, desinte, bai. Aurretik ez, ez da aurreko nahiko, bai. Eta eurik eta ez dizu egin mintzat, ez? Ez pixkata zio, esan dugu San Miguelen aguantatzen, espero dugu aguantatzen. Bai, gula guain hemen pixka gelitzeko eta jateko zuzeta mintzat, aguantatzen dugu. Zer da, lehenengo aldiz egiten dezuena? Bai, kuadrillako kapundatu binean da. Eta zui, eta zortzazte, eta lagun taldeen orduan kuadrillan edo... Bai, bosta fundatu beha, bosta hon, da bostak. Onda, animatuta. Eta ez, espero ez du, oin falta dana eta nola ikusten ez du, oin falta den bi. Eta minak,
Baina aguantatzea, ez? Aguantatzea, pixkat, eta gero ja jetxiera. Nina jetxi poliki-polikita. Gero amezketa eta... Ez duzu epide berri aukeratu. Lehenengo aldia eta betiko amezketa. Baina behin jetxi eta gero igotzen astea da... Ez gari esatuko bazare lehenengo aldia. Eta gau, daukazue bat eman, laguntzen edo... Ba, gauzakin. Baina hemen dauzka bat dituz guraso, eta gero amezketare bai jungo zaizkio zapatillak edo behar alimaitu galtatzeko. Bai, laguntza egin. Osa, logistika prestatu daukazu. Bai. Beharreko honetan horretu behar ropak eta prestatzen, hau honei eman, janaria honei biltzea. Eskertzea. Beraz guztu abintza, eta hankako minik eta ezerra ez edo... Ez babaik, ez dut ez errez. Ondo. Ondo.